Kaixo entzule, Alberto Matxain naiz eta Radio Venceremos podcasta entzuten ari zara. The truth comes as hard as the cold rain. Saio hau lauko serie baten lehena izango da. Podcastera zenbait gosegreba ekarri nahi nituen, eta asmoa saio bakar bat egitea zen, baina azkenean luzegia izango zenez, lau saio labur egitea erabaki dut. Gosegreba mugagabea pertsonek eta kolektiboek duten muturreko borroka tresna da. Normalean kontsumitzen den elikagai bakarra ura bada ere, izan dira ikusiko dugun bezala, solidoak ez diren beste elikagai batzuk kontsumitu dituzten grebalariak. Horrela, borrokaldiaren iraupena nabarmen luzatu daiteke. The truth must be told, so we'll tell it. Batzutan, gosegreba oso luzeen aurrean, gobernuek presoak indarrez elikatzea erabaki izan dute, greba eta presoen agonia luzatu araziz. Nazio Batuen erakundearen arabera, gosegreban dagoen preso bat indarrez elikatzea tratu krudel, anker eta iraingarria ematearen parekoa da. Gogoan izan, saio honetan indarrez elikatu zituzten gosegrebalari batzuk aipatuko ditut eta. Gosegrebaren lehen egunetan, grebalariaren gorputzak karbohidratoak kontsumitzen ditu. Gose sentsazioa nabarmena da eta pertsona ahultzen hasten da. Bigarren fasean, gorputza koipeaz elikatzen da. Gose sentsazioa ez da desagertzen, baina orokorrean, gosegrebaren lehen egunetan baino eramangarriagoa izan ohi da. Egunak pasatu ahala, ahulezia gero eta nabarmenagoa da eta hotzarekiko sentiberatasuna handia da. Hirugarren fasean, gorputza muskulo eta organoetaz elikatzen da, eta grebari amaiera jartzen ez bazaio, grebalaria hil egingo da. Baraualdi oso luzeak egiteak, bizi osorako ondorio fisiko eta mentalak utzi alditu, baita baraualdi ugari egiteak ere. Gosegrebaren esperientziari buruz edo espetxe borrokei buruz gehiago jakin nahi baduzu, zure auzo edo herriko preso hoiei galdetzera animatzen zaitut. Eta hasi baino lehen, edo hasiera gisa nahi bada, azken hilabeteotan lau preso politiko maputxek egindako gosegreba gogorra gogoratu nahi dut. Bi aldarrikapen planteatu zituzten, kondena luzeak ezarri zizkien epaiketaren anulazioa eta komunero maputxak modulo batean biltzea. Bi aldarrikapen hoien inguruan barau mugagabea egin zuten, beste 11 preso batuko zitzaizkielarik. Duela hilabete bat, gosegrebaren 85. egunean, borrokaldia bertan bera utzi zuten. Ez zuten modulo batean elkartzea lortu, baina epaiketaren anulazioa lortu zuten, eta berriz epaituak izango dira. Denborak esango du administrazioak haiekin zintzo jokatu duen ala ez. Ikusiko dugun bezala, gosegrebak garaipen osoekin amaitzen ez diren borrokaldiak izaten dira. Barau luzeek batzutan akordioak edo garaipen partzialak lortzeko balio izan dute, eta beste batzutan lorpenik gabe utzi behar izan dituzte. Batzutan prozesu politikoetan eragiteko balio izan dute, eta beste batzutan ez dute relevantzia politikorik eduki. Batzuetan presoak hil arte borrokatu dira, eta asko dira bizitza osorako sekuelak dituztenak. Slip down on the borderline. Hi kids, it's a beautiful night. Really said we've got to... Alemanian, 70. hamarkadan, RAF erakunde armatu komunistaren militante presoek gosegreba gogorrak egin zituzten. Haien kontra diseinatutako isolamendu erregimena amaitzea eta gerra preso estatusa lortzea izan ziren haien helburuak. Mila 1974an, borrokaldi horietako batean, haietako bat 58. greba egunean hil zen. Olga Mainz zuen izena. Indarrez elikatu zuten, baina hil aurreko egunean abokatuak bisitatu zuenean, 1,80 m gora neurtzen zuen militanteak 39 kilo besterik ez zituen pixatzen.
Rafeko kidearen hiletan milaka pertsonek parte hartu zuten, eta bere heriotzak Europan zehar protestak eragin zituen. Mila 1981 Mainzil eta 7 urtetara, Hamburgoko espetxean preso zeuden Rafeko kideek espetxe erregimenaren kontra barau mugagabea abiatu zuten. Haiekin greba egin zuen Zigot Dibuz indarrez elikatu zuten, eta gose grebaren 74. egunean hil zen. Bere heriotzaren berri eduki zutenean, Rafeko kideek grebari amaiera eman zioten, ulertuta espetxeak bere aldarrikapenetako batzuk onartuko zituela. Espainiar estatuko espetxeetan, Grapo talde armatuko eta Partido Comunista de España rekonstituido alderdiko kide presoek gose greba latzak egin zituzten, gogora ditzagun aipagarrienak. Ausencia de Teresa González Rodríguez. Eres un refugio contra los malos vientos, y aunque hoy ya mañana y al otro día también, tu ausencia es presente. Yo te busco en los senderos de la imaginación, y mi cabeza se hunde en tu pecho, y ya somos dos, y somos uno, caminando cara al viento, en ese sendero donde se confunden, en un bosque de pies, tus pasos y mis pasos. Mila 1981 urtarrilean, Herreran zeuden Grapo eta PCR-ko presoek gose greba mugagabea abiatu zuten. Lehenbizi bi hasi ziren, eta era mailakatuan Herrera, Karabantxel, Zamora, Yeserias eta Puertoko espetxetan zeuden hainbat preso batuko zitzaizkien. Trataera duin eta gizatierra eta Herrerako espetxetik ateratzea eskatzen zuten. Hurrengo hilabeteetan, larrien zeudenak ospitaleratu zituzten. Indarrez elikatzen hasi ziren eta ekaina hasieran egarri greba abiatu zuten. Baraua hasi eta 97 egunetara, PCR-ko kidea zen Juan Jose Crespo Galende Bizkaitara hil zen. Borrokaldiak jarraitu zuen, preso gehiago hilzorian zeuden eta beste batzuk baraua abiatu zuten. Gobernuak amore eman zuen eta gurutze gorriaren bidez presoekin akordio batera iritsi zen, baina ez zuen bere hitza berehala bete eta presoek oraindik 2 urte eman behar izan zituzten Herreran. 1983ko urrian Soriako espetxera eraman zituzten arte. Bertan, zenbait urtez lasaitasun pixka bat edukiko zuten. Romper el silencio, de José Balmón Castell. Huelga de hambre. El tiempo pasa lento royendo las entrañas, arrancando célula a célula desgarradoramente, y la muerte se muestra a flor de huesos. Huye el pulso para ganar la vida, huye el sueño para ganar los sueños, se pierde el sentido para ganar los sentimientos. Estalla la cabeza para ganar la razón. Tic-tac, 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 tic-tac. 10 días, 20 días, 30 días, 100 días. ¡Que se mueran!, sentenció el gobernador. Mila 1987an PSOEren gobernuak dispertsioa martxan jarri zuen. Urte hasieran euskal presoak sakabanatu zituzten eta uztailan Grapo eta PCR-ko kideen txanda izan zen. 2 urte beranduago, 1989ko abuztuan, aprilean preso zeuden Grapoko 2 kidek gose greba mugagabea abiatu zuten, bizi baldintza duinen alde eta tratu txar eta provokazioak amaiz zitezela exigituz. Hurrengo asteetan, beste 30 bat preso batu zitzaizkien.
Espetxe administrazioa eta grebalariak akordio batera iritsi ziren eta borrokaldia bertan bera utzi zuten, baina hauteskunde orokorrak pasata, PSOEren gobernuak bere hitza jan eta presoak are gehiago sakabanatu zituen. Honen aurrean, sakabanaketarekin amaitzeko helburuarekin 60 presok barau mugagabea abiatu zuten. Gose greba luzatu zenean, gobernuak auzitegi konstituzionalaren babesarekin presoak indarrez elikatzea erabaki zuen. 1980ko martxoan, Grapok Zaragozako ospitaleko mediku burua tiroz hil zuen, erakundeko 2 preso indarrez elikatzen laguntzeagatik. 2 hilabete beranduago, 1980ko maiatzan, Gose grebaren 175. egunean, Juan José Sevillano Grapoko kidea hil zen. Heriotza honen kontrako protestetan, Iruñean polizia espainiarrak gazte bat tiro zauritu zuen. Gose grebarekin batera mobilizazio ziklo bat izan zen, baina bere gorenean ere ez zen relevantzia politiko minimo bat lortzera iritsi. Laen webgunean, Los Grapo y la huelga más larga izeneko kronika luzeak azaltzen du Sevillanoren heriotza eta gero kalean hainbeste hilabeteko borrokaren ondoren elkartasun mugimendua ahuldu zela. Nekea eta desmoralizazioa agertu ziren gobernuaren intrantsigentziagatik eta perspektiba faltagatik. Hala eta guztiz ere, Gose greba hilabetetan zehar luzatuko zen. Azkenean, 1981ko otsailean, PCR alderdiak presoei borroka eteteko agindu zien. Gose greba 14 hilabetez luzatu zen. Balantzea dramatikoa da, ez zuten haien helburuetako bakar bat ere lortu. Borrokaldian 78 presok parte hartu zuten eta batzuk bizi osorako ondorioak pairatu zituzten. Kasu ezagunena, ziurrenik, Sebastián Rodríguez Belosorena da. 232 eguneko Gose grebaren ostean, hanketako mugikortasuna galdu zuen. Hau dela eta, 1984an baldintzapeko askatasuna eman zioten, eta 2007an Zapateroren gobernuak indultatu zuen. Igeriketan jaioa, Sydney eta Atenaseko joko paralimpikoetan domina ugari lortu zituen. Quisiera ver calles con tu nombre, o mejor jóvenes con tu entrega, solidaridad y valor. Si todos tuvieran un cuarto del que tuviste bastaría para que estallara la revolución en breve y pudiéramos honrarte como mereces. Imagino la sonrisa de esos desalmados cuando tu cuerpo no aguantó más, aunque rebosaras vida por cada átomo y un corazón tan grande pareciera difícil que dejara de latir. Les haremos llorar algún día por todo el dolor que han causado. Quisiera ver institutos donde te nombren, o aún mejor, batallas que te vengan, y que cuando sople el viento sobre enemigos derrotados, reciban la hostia de tu libertad. Que recuerden siempre que en todo caso es Dios el que perdona, no el pueblo consciente, al que le sobra rencor justificado, que tarde o temprano transformará en acción, y entonces habrá muchos más mártires como tú, que esperemos no tengan que esperar tanto para recibir el homenaje de la victoria socialista. Gracias por tanto, camarada. Esta tierra decadente de vez en cuando nos regala a alguien como tú, recordándonos que tiene sentido la esperanza, que no perdimos para siempre la guerra contra el fascismo y que no todos los hombres están podridos de egoísmo. Quisiera ver guerrilleros con tu amor, o mejor aún, numerosos ejércitos rojos, honrando con cada desfile a los hombres nuevos, que si hizo falta le dijisteis a la muerte, que peor era vivir muerto con la cabeza escondida, que morir viviendo para siempre con la cabeza alta. ¿Qué pensaste por última vez? ¿Viste la revolución más cerca que yo? Solo sé que toda tu entrega, tarde o temprano, no será en vano, y en el llanto de los culpables, tu canto de guerra sonará mejor que nunca. Nosotros nos encargaremos de ello, pero los luchadores aún necesitamos llegar a un cuarto del valor que tuviste. Algunos aún preguntan, ¿tanto dolor para qué? ¿Mereció la pena? Como si el ejemplo que dejaste fuera poco. Te fuiste con los huesos destrozados, pero con la cabeza alta, para ver el horizonte rojo, que gracias a hombres como tú nos exige conquistarlo, y podemos verlo siempre al lado de tu eterno fusil. Juan José Sevillano hil eta hamarkada batera, turkiar preso politikoek Gose greba gogorra garatu zuten F motako espetxeen kontra. Segurtasun handiko espetxeak ziren eta besteak beste, preso politikoak elkarrengandik isolatzeko helburua zuten. Horretarako arkitektura eta erregimen espezifikoa baliatuz. Turkiar gobernua Alemaniar eta Espainiar gobernuen politiketan oinarritu zen espetxe berezi hauek diseinatzeko. Haien kontrako borrokaldia 2000 urtean hasi zen, presoak espetxe berri hoietara eramateko gutxi falta zenean.
gose greban parte hartu zuten presoek ura edateaz aparte, tea, azukrea, gatza, vitaminak eta beste hartzen zituzten eta ondorioz barauak ikaragarri luzatu ziren. İşte bir sabah uyandığımda Ciao bella ciao bella ciao bella ciao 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 elleri bağlanmış buldum yurdumu her yanı işgal altında elleri bağlanmış buldum yurdumu her yanı işgal altında sen dey partizan 2000 urteko urrian, 100 presok gose greba mugagabea abiatu zuten. Gobernuak grebari buruzko informazioa zabaltzea debekatu zuen, jendartean eduki zezaken inpaktua mugatzeko helburuarekin. Hurrengo asteetan, presoek justizia ministeritzarekin negoziatu zuten, baina ez zen akordiorik izan. Abenduan, gose greba hasi eta 2 hilabetetara, preso ugari hilzorian zeudela, Turkiar armada 20 espetxetan sartu zen, bizitzara itzulera izeneko operazioan. Izen itxaropentsua zuen operazio militarrak 30 presoren eta 2 soldaduren heriotza eragin zuen. Hurrengo egunetan, 100 preso F motako espetxetara mugitu zituzten. Urtarrila hasierarako, 1000-tik gora preso gose greban zeuden, haietatik 200 inguru hiltzeko arriskuan zeuden. Hurrengo hilabeteetan presoak dozenaka hil ziren. Tragediak nazioartean oihartzuna eduki zuen, baina honek ez zuen Turkiar gobernuaren politika aldarazi. 2002ko maiatzan, gose greba hasi eta urte terdira, Human Rights Association elkarteko presidenteak justizia ministroari elkarrizketak hasteko eskatu zion, eta presoi borrokaldia bertan bera uzteko deia luzatu zien. Hilabete amaieran, gose greban parte hartu zuten ia talde guztietako presoek baraualdiari amaiera eman zioten. Herri askapenerako alderdi fronte iraultzailea izan zen borrokaldia ez amaitzea erabaki zuen erakunde bakarra. 2006an, borrokaldia hasi eta 6 urtetara, biziren gose greban gelditzen ziren presoak. Urte hartan, abokatu batek preso hauekin bat egin eta gose greba mugagabea abiatzea erabaki zuen. Testuinguru hartan, horrek eragin zuen justizia ministeritzak F motako espetxetako presoen isolamendu baldintzak zertxobait arintzea. Borrokaldiaren latzena 2000 eta 2002 urteen artean izan bazen ere, orduan amaitu zen borrokaldia. Espetxe barruan zein kanpoan, 122 pertsona hil ziren F motako espetxeen kontrako borrokarekin loturiko ekintzetan. 78 preso hil ziren, 30 bizitzara itzulera operazioan eta 48 gose greban. Beste 13 presok aske gelditu ostean, gose greba azkeneraino eraman zuten eta 7 senide modu berean hil ziren. 100 gose grebalarik bizi osorako sekulak sufritu zituzten gose greba luzeetan parte hartu izanaren ondorioz. Zalantzarik gabe, historia garaikideko gose grebarik tragikoena izan zen. Açlık mı yemiş ömrünü yavrum, al sütümü iç kızım. Saçların beyazına mı sakladın? Turkian, azken urteotan izan dira nazioarteko oihartzuna izan duten gose greba gehiago. 2019an, preso zeuden Grup Jorun musika talde ezkertiarreko zenbait kidek baraua abiatu zuten. Gobernuari eskatzen zioten taldearen kontrako jazarpenari amaiera eman ziezaiola eta taldekide presoak askatu zitzala. Oso larri zeudela, Elin Bolek eta Ibrahim Jokcek askatu zituzten, baina baraua mantendu zuten. Bolek 2008ko apirilan hil zen, barauaren 288. egunean. Jokcek hilabete beranduago zendu zen, 323 egunetako gose grebaren ostean. Poliziak haietako bakoitzaren hiletan parte hartzen ari zen jendearen kontra kargatu zuen, ur-tanketa eta gas negar eragilea erabiliz. Grup Jorumeko kideak baraua egiten ari ziren bitartean, beste arrazoi batzuengatik Mustafa Kotxak preso politikoa ere gose greba abiatu zuen, eta barauaren 279. egunean hil zen. Bi borrokaldi hauek zenbait sektoreren elkartasuna eragin zuten, eta esan bezala, nazioartean oihartzun pixka bat eduki zuten, baina 3 grebalarien heriotzek ez zuten eragin sozial edota politiko esanguratsurik eduki. Bir ateş olup yaksa da gidişiniz, analar biter mi? Ölüm toplasa da çiçekleri, çiçekte tohum biter mi? Ölüm toplasa da çiçekleri, çiçekte tohum
Termino politikoetan, Rafeko, Grapoko eta Turkiar militanteen gose grebek badituzte zenbait gauza aman komunean. Ziurrenik, azpimarragarriena da talde hauek ez zutela oinarri sozial esanguratsu bat. Haien relevantzia politikoa nagusiki gaitasun armatuan oinarritu zen eta hau desagertu zenean ezen ia ezer gelditu, hain zuzen ere horregatik, babes sozial nahikorik ez zutelako. Eta arrazoi horrexegatik, hainbeste militanteren martirioak ez zuen lorpen esanguratsurik suposatu espetxe erregimenaren kontrako borrokan, eta batez ere, ez zuen eragin politikorik eduki. Espetxea borroka fronte bat da, baina borroka esperientzia hauek argi erakusten dutenez, barruan oso gogor borrokatuta ere, fronte honen potentziala eskasa da kalean sektore sozial esanguratsuak mobilizatzea eta iritzi publikoaren parte garrantzitsu bat erakartzea lortzen ez badu. Saio hau, Grup Jorumek, Elinbolek, Ibrahim Gokçek eta Mustafa Kotxaken omenez konposatutako abesti honekin amaituko dugu. Ongi izan eta laster arte. Düşmanla dövüşür gibi ısrarla söyler şimdi halkımız şarkını senin, zafer bizim sana söz senin. Düşmanla dövüşür gibi ısrarla söyler şimdi halkımız şarkını senin, zafer bizim sana söz senin. Onurumuz, umudumuz, adaletimiz, namusumuz. Onurumuz, umudumuz, adaletimiz, namusumuz. Ölümsüz şarkı oldun, yerin atanın komutanı. Enin sana andolsun, kuracağız özgür vatanı. Ölümsüz şarkı oldun, yerin atanın komutanı. Enin sana andolsun, kuracağız özgür vatanı. Anadolu'dan Antarktika'ya, Antarktika'dan Latin Amerika'ya 30 kiloyla haykırdım, halkımız devrim lazım. Anadolu'dan Antarktika'ya, Antarktika'dan Latin Amerika'ya 30 kiloyla haykırdım, halkımız devrim lazım. Onurumuz, umudumuz, adaletimiz, namusumuz. Onurumuz, umudumuz, adaletimiz, namusumuz. Halkları birleştirdin, 7 notanın komutanı. Yıldızlı yürek, İbrahim Gökçek. Halkları birleştirdin, 7 notanın komutanı. Yıldızlı yürek, İbrahim Gökçek. Bükülmedi bileğin, adalet savaşçısı, halkın koçak yüreği. 296 gün bükülmedi bileğin, adalet savaşçısı, halkın koçak yüreği. Onurumuz, umudumuz, adaletimiz, namusumuz. Onurumuz, umudumuz, adaletimiz, namusumuz. Yenilecek bu zulüm, ya adalet ya ölüm. Mustafa sana andolsun, sorulacak hesabın sözüsün. Yenilecek bu zulüm, ya adalet ya ölüm. Mustafa sana andolsun.
radio venceremos rompiendo cercos.